10:23 Nekane Zalbide, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zer moduz esnatu zara gaur? Ondo, gustoa zuengana gertu zelako. Egun berezia da, zuentzat gaurkoa? Bai, egun oso berezia da. Bai, Lukeni omenaldi egiteko eguna izatea. Bai. Luken zer moduzago? Bueno, igual honena berari galdetzea izango da, ez? Bai. Luken, kaixo egunon. Kaixo egunon, Luken naiz. Ondo? Luken naiz. Bai, Asanda. Ondo. Luken naiz. Ondo esnatu da Luken gaur? Bai, gustoa, honea zetorrelako, bai, gustaitezako. Bai. Alba ere gurekin da, Alba Orbegozo. Kaixo zuri ere. Egunon. Gaurko egunak, zuen familian duen esanaiaren jakitu noiz izan zinen? Apirilaren 2 zuen sukaldeko egutegian betidanik egon alda markatuta? Bai, nik uste nik betitik eukitzen etela egun hau markaute, baina bai, geroz da urte gexo pasau geroz da berez isoitia, eta geroz da jende gexontza da berez iso. Apirilaren 2 da gaur autismoaren kontzientzia hartzeko nazioarteko eguna, alaxe izendatu zuen gaurko eguna Nazio Batuen Erakundeak duela 28 urte. Egun honen helburu autismoaren inguruan gogoeta eragitea da eta gizarteak diagnostiko goiztiarraren garrantziak gizarteak diagnostiko goiztiarraren garrantzi horren kontzientzia hartzea. Euskal Herrian Marea Urdina izeneko elkarteari da azken 6 urtean kontzientziazio lan horretan, naia. Aurretik ere, lanean ari ziren arren, orduan eman zioten izaera juridikoa Marea Urdina elkarteari, 2019an. Hasiera hartan, 20 familiak osatu zuten elkartea eta talde eragile bat sortu zuten kudeak eta egokia izan zezan. Azkoitia, Azpeitia eta Zumaian abiatutako proiektua Urola Baiarara ere zabaldu da jada. Nekane, gaur ezer berezirik egingo alduzue, Marea Urdineko kideok? Bai, balkoia kurtinduko ditugu, saiatuko gara udaletxeak, ere gure inguruko udaletxeak urdintzen, eta, egun lasaia eta pixkat omenaldiako eguna bezala hartuko dugu gaurko eguna. Egun zema familia zaudete taldean? 25 bat familia gaude, bai. Autismo kasu ugari egonagatik ere, bi berdin sekula ez daudela, hori diote adituek, eta gaur Luken Orbegozoren kasu ezagutu nahi dugu, horregatik ditugu gurekin Alba Orbegozo Lukenen arreba, eta Nekane Zalbide zu bere ama. Lukenek 17 urte ditu eta autismo hitza duela 10 urte, 7 urte zituenean, heldu zen zuen etxera, geroztik asko borrokatu duzue Lukenen eskubideen alde, etengabe. Bai, etengabeko borroka da eta jarraitzen du izaten, zeren handitu ala, konturatzea geroz eta esi gehiago daudela, ez? Egile da diagnostikoa garrantzitsua dela, baina kontutan izan behar degula, hori ez daudela bi pertsona berdin. Orduan garrantzitsua dela eta oinarrizkoa dela pertsona ezagutzea. Diagnostikoa hor dago, bai, baina egunerokotasunean garrantzitsuena da pertsonak ezagutzea. Ezagutu ezagun Luken nolakoa da? Luken pertsona oso berezixe da, oso azkarra, inteligentie, eta horretik nik uste, holako egunek oso kontu neuki berdila, benetan baloratziko ez, diagnostikotik atzea da ona, pertsona bezala. Zertan ikusten diozuzuk, daukan bizitasun hori? Hombre, niretzat, Luken da Luken, baina Luken nerean hasi da. Orduan, niretzat nioketan pertsona berezixena. Ikuste xotala, kriston poza, alaitasune, eta askotan, gizartin dauden koskatik jendik ez duena nahi ikusi, eta nik txikitetik oso garbi ikusi zen dutena. Haurtzaroa ipatu duzu, Alba, nekanezuk askotan hitz egin duzu Lukenen haurtzaroaz, nolako aurra izan da Luken? Neu kontuatu naiz, jaiotzi etzikola bate ondo etorri Lukeni, mundua etortzi eta emateu, txantxamodun esatetu, humore pixete mateiot, baina egie da, refleksioa dela, hain sensible, munduan hain sensible dien pertsona hauek, jaiotzeienin, nola ez dakigun zer dakeben, Luken adibidez oso negarti ezan, oso inkieto, orduan,
izan zan ume bat aseran behintzet oso zaie, ez genuen ulertzen zertzeuken, eta gero bestaldea genuken alba, izan zala txintxu, eta zan, ama, hemen ze pasatzea, txikitatik ez zailtasun asko zeuzken bere egunerokotasunen jaio zanetik, ospitaletik. Baize, 2 urteko aldea duzu, Lukenek eta Albak, eta diagnosia etorri zenerako Alba ere, ez? Alba ere zuekin zen, esango dugu. Hori da, bai. Gure ardura ere bazan Alba ezkentzea ere tokatzen zitzaiona, ez? Horre ere lan handia egin behar da. Dana ondo juten danean ere iruditzen zaiku, bakarri joaten direla, baina ez, horre ere, bai, 2 ume txiki dauzkezu etxean. Zertan sumatu zenuten, zerbaitetan ezberdina izan zitekela Luken? Zeuzken negar asko itezun, ja ospitalen esan ziguten honekin bardizuen negar, hori, ja udetan sartzako, bainatzeako negar, fardela aldatzeko negar, kalea gertatzeko negar, kotxin sartzeko negar. Eta gero, haunditzen juntzan ala, hasi izan hitzeiten, hasi izan pixkat, nahiko normalidadez ez, garatzen, baina 2 urtetatik aurrea, pixkat hasi izan, hori, involuzionando bezala, atzea, eta hasi izan hori pentsamendu obsesibo bezala eukitzen, burnia txupatzeko lako obsesioe, ikusten mazun burnie hori txupatzea jute zan, hankapuntatan ibiltze zan, alden gitezun leku guztitatik, parkea ematezen da parken etzune honai, alden gitezun, eta gaina aldeitezun, bere gustoko lekuetara, memoria fotografikoa dauke, porque 2 urtekin behin parketik aldein da, hautzingo joa ber noa nahi duen jun, da beratzetik jun ginen eta txinoa jo juntzan, beha bazekin noa nahi zuen jun, eta zan ume txiki bat, gero hori oso azkarra. Io zula saikazu Lukenien, ekan eta Albarekin izketan segituko dugu, ez? Ezkerrik asko, jazta. Bestela, esan duzu ez, bazukala hola memoria fotografikoa edo, eta... Baina, noiz hasi zineten esaten, galdetu imerko dugu, hemen garapena bere bidean ote doan, edo zerbait gertatzen ari ote den? Hizkuntzakin batik bat, neurge aurrezkuntza lan aitet, eta, pixkazuge konturatzezea, ez ikusi nebean konturatzezea, eta 2 urtekin hizkuntza etzeuken garatuta eduki bartzun bezala, eta gaina atzeak hasi izan, eta, hasi ginen leku ezberdinetara jotzen orduan, pare bat urte gutxio zeukenin, bati bat hori etzulako hitzeiten, asko seinalatzezun, asko esatezun zen aizun, espresibo bazan, baina etzun hitzeiten, hitza etzeuken, da horrek pixkaiak eskatzen gintun. Egia dare bankuntza aukizula belarrietan, da orduan horrek esperantza emateziun, gero rehabilitazioa auditiba genuen pentsatuz, eta otorrinok esatezun ikusiko zu, honekin behin operaute eta hasiko da hitzeiten, baino, baiz. Autismo hitzak 7 izki soilik ditu, eta Lukenek 7 urte zituenean heldu zen zuen gana izen hori, diagnostiko gisa, zertan eragin zuengan, hori entzun ostean nondik hasten da? Egia da gu 2 urtetatik edo bagen biltzela bueltaka pentsatu autismo hitza bat zebilela, egia da profesional ezberdinetara jotze genula, eta batzuk bai ez bezala esatuzten bestek ezetz, gu ezezkoari uste genion, klaro, ez genuen orduan lasaituite ginen da aurrea, ez? Eta gero ere nahi genuen eskolan ere, behazanagatik, eskola sistemak behazanagatik tratatzea, ez diagnostiko baten gain, nahiz eta gu bagenekin, orduan 7 urtekin, laguntza gehiago bertzien eskolan gauzak, eta orduan konstienteki junginen diagnostiko bila, baino behin umea ondo ezagutzen zuenean hezkuntza sistemak. Eta diagnosia etorri zenean, ze sentimendu gailentzen dira? Lasaitua, izena jarri zaiolako eta badagoelako, urratzeko bide bat, beldurra, ez ezagutzagatik? Hor dolua, nik beti esaten deten dolu hori, hor dago, eta zure bizitza hortik aurrera zure realidadea hori izango da. Eta hori asumitzioe gurasotasunetik eta maite dezun pertsona bat entzako bere bizitza hori izango ala, ez da bat erraxa. Kostaite, asko kostatzea. Eta zuk Alba nola bizi izan zenuen? Niretzat, zagoin ama kontatzeunakin niretzat kriston diferenti izen zen. Niretzat ez diagnostiku da, ez hitze jartzik etzun ez erraldau. Izen zen, hori jendik aldetzezunin, banek isen ze erantzun, baina niretzat Luken zeitzezun izeten, Luken izen zen txikitetik, eta nik ikustenun txikilen, nik jenula zehose, da igual beak ez, o nik interes batzun euskela da beak ez euskela, baina ez da nahi ez ziren raro iten. Ni eusketen rekordu di Lukenekin txikiten, eta obviamente ikustenun ere ingurue, ikustenun zehose diferenti badao, baina ez dut inoiz ez erre txarra ikusi,
eta gero hori diagnostikuk nahi jendik galdetzen unin, nekixela ze erantzun, baina nik edade hortan zemate haino ulertzen un autismo hitze. Zan eritzat, ez ezagun bazan. Zezuk orduan 5 urte zen dituen. 5 urte konitun. Noiz hartu zinen kanpoko begiradak agian ez zirela, zurearen gixakoak, lukenekiko, lukenen ganako? Jendik, jakin minez zeuken zer zeuken eran asek, baino ez dakiz emate hainoko honea. Baina zuran esek zer dauke, nik umean itzen, zanaet, nik enuke ingo galdera hori, baina jendine intxezin orduan ez daten hon, zer dauke, zanaet, ze irutzez uste daukela ez, baina autismo zeuken, da nik enekixen nola esplikau, ez dakit ze esaten hon, dauket rekordu jendi aldakeletan daola galdetzen nahi lagunek, baina nik enekixen ze esaten izuen bastakit, ze ikuste uste, ez, oso diferente. 10 urte pasatu dira diagnostikoa jasotzen utenetik, nolako garapena izan du Lukenek? Lukenek garapen oso ona eduki du. Egia da suerte eduki du hezkuntzan eta herrien tokazakun lekun bizitzeatik, ez? Borondate oso honeko jendi daulako, eta baita hezkuntzan, entzunak izan gehalako, eta bere irakasleek eta laguntzaiek ondo egin izan nahi dutelako. Behaiek gabe, eta nik askotan esaten diet, Luken etzan izango gaur dana. Behaiek egin duten borrokagatik, guri apoiatzen sinisteatik, porque ezkinen erresa izan, nahiko lehenengo opzio horrekin ezkinen konformatzen, ez? Ezan inoiz, eta ez gara konformatzen, orduan ikustet ere ez garela hain erresak izan, baina errespetatuak izan garela, eta nik uste eta non artean asko ikasi deula, elkarlan hain deula, eta horri eskerra Luken dala gaur egun dana, ez? Eta behaiei beti 1000 esker mendik, 1000 esker. Garapena ari garenean hor badago nolabaiteko eten bat, ez? Azkan 10 urteen erdian dago justu pandemia. Zuen etxean, beste toki batzuetan, baino gogorrago jo zuen itxialdiak? Pandemia gorra izan zen. Gorra izan zen, alde batetik urtik pasagen itulako Lukeni erakusten bizitza zertzan, zeren gehienak ustatzen zako bena hauei da ze eskatzeion kanpuek, behaien funtzionamentu ondo ulertze be, baina kanpoko exigentzia ulertze asko kostatzezako be. Orduan, erakusten diozunin da behaiek esate bena, bale, hau leiket, ulertzeet bizitza nola dan, hau da bizitza, bale, oin, ez, aldeten hain gotez, horregatik dago maso menos hemen eserita gaur, ez, hor dago txintxo, noiz behinka irtetze jo ez, baina ikasi du, konportatu behar duela eta egin behar duela, ez? Pandemia izan zen eten bat hortan, izan zen oinarte zautu dezuna eta oinarte esan dizuguna zala zure bizitza, ez da existitzen. Eta hori da desente gogorra beraientzat, ez? Eta gero beste kezka handi ezan, gaixotzen bazan, noa jungo zan, da ze pasatuko zan, eta ea bakarrik egongo zan, hori kezka handi ezan, eta entzuten zana hori zan. Eta karo, hori apego aldetik ere abandona handi izan leiken agian inoiz buelta mango etziona. Zatik, klaro, de repente, nere amaneratxe beti nera gura behaekin, nere arreba, de repente, ematen nabe hospital batea, bakarrik hemen lagatzen nabe, aislaute, gure kezka handiena zan, hori, bakarra de hori sentituko zun, eta hori ze kalte psikologiko karriko zion, hori zan. Eta gero, egunerokotasunen albak erkizpikako izan. Nolakoa zen egunerokotasunen alba? Beste etxetan ez dakit, baina gurin, terrazan egunero ruta batzuk egizin, porque geldik ezin zan egon gure etxin. Orduan egunero terrazan ruta batzuk egizin, rutina bat zeuen, goizin gauza batzuk egizin, bazkaldu dano batea, eta atzaldin beste buelta bat, terrazan, da azkenin. Zer ruta egiten zen dituzten, terrazan? Ruta coronavirus, ondik paretan idatzitxu daukeu. Terraza sorteko gea, terraza desente handia daukeu, eta orduan 60 metroko rekorriu lortu genuen itea, eta orduan antolatzen genuen da. Gero lortu zan ondo borrokatuta gero ere kanpoa irtetzea ordu betetxo bat. Hori ere borrokatu inbarri izan zan. Zuen lankideak ere joan ziren elkarrizketa egitera hori lortu alizateko. Eta egia da guk ere egin genuela, egunero aritzek ateratzen zuen, baina horrek ez erorpeia botatzeko, ez, umeaz genuela ibiltzen behintzat gu irtetzeko. Alba eta biok egon ginen, irten gabe, ez dagun batean ere ez genuen, eta Luken daritze beraien ruta egiten zuten egunero ordu betetxo bat, eta eskerrak ordu betetxo hori, zeren egia esan behintzet pixkat esago gozan.
Borroka aipatu duzu, nekane, zuen borroka etengabea izan da lehen ere esan dugu, baina lorpenetako bat Lukenek batxiergo egokitua egitea izan da, ordutegia ere moldatuta, nolakoa izan da borroka hori? Bueno, guk ikusten genuen Luken intelektualki baduzkela bere gaitasunak, ez? Eta DBH lau bukatzen denean, egia da, aniztasun funtzionala bali madaukezu, ez daukezula aukeratzeko aukera. Eta, zigela eta bideratzen zaituzte, ez? Egia da guk ikusten genuela, behin bere lagun taldetik atatzen bali mazan, bazuken hor sozializatzeko erabazan batxiergoa ere, ez? Ateratzen bali mazan beti behaiekin egontzan talde hortatik, desagertu ingo zala, aztu ingo zila behataz, eta oso ondo dao beha bere betiko lagunekin. Eta orduan, helburu bat zan sozializatzea, eta bestea ikasten jarraitzea. Eta orduan, borrokatu genuen, baina azkenean berritzegune eta eskolarekin batean lortu genuen laguntzailea eukitzea eren batean, eta joaten da 6-7 bat ordu astean batxiergoa bere betiko gelakideena. Eta esaten dute lehenengoa dala, ez dio importa lehenengoa dan edo bigarrena dan, importantea dana da entzunak izan ginenak, eta bidea hor dagoela ez, eta bideak irikitziko daudela. Ze baliabide behar izan ditu, esan du laguntzaile badauka, berarekin? Hori da, laguntzaile badauka, guretzako gutxigi, esan nahi gehiago beharko luke laguntzaile beti berarekin egotea, zeren Lukenek dependentzia handia daukan ume bada, eta etxean inoz ez da bakarrik joten, orduan eskolan ez duke bere laguntzailea zeuki berrez, baina ematen du hezkuntza sistema badauzkela bere ordenagailutan sartuta olako bere datuak, eta horrek baloratzen dunan arabera irtetze bela, ez? Beste dana borrokatu inbar da. Baina bai da egia gure ustez beti pertsona batekin egon barko lukela. Bai. Zuk ere Alba, batxiergoa azkoitian bertan burutu zenuen, nola hartu zenuen zure anaiak ere aukera hori izango zuenaren berria? Nik uste gure etxin kriston emoitxu izan zala. Ni hauken rekordue, danak neharrez, emozionaute, baina hori, azke, aztezea pentsatzen da, ni batxillerrea jau, de batxil laun, da pentsatzen, oi perezi batxillerra, oin batxillerra tokatzea. Eta ze da behitzezu aldamenea, eta ostra, Lukenek aukeraik ez dauke batxillerra etxeko, nik ondik ez detu lertzen, baina bai, kriston poza, bastakit tristurire bai, da bain emoixo asko. Ja ikustet, izen ere da ekue, ez dakit, ikustet heldu bat ikustet ja. Aipatu dituzu lagunak eta ze importantea denez, bere lagunsarea eta lagunekin eta ikaskideekin soilik ez hitzaileekin ere hartuen eman handia izan du urteotan Lukenek, eta 2018ko herri krosa zaritu nahi dugu, hori izan baitzen pixka bat, gero etorri zen olatu guzti horren abia puntua, ez, nekane? Bai, krosa iritsi izan, eta beti duda, ez, orduntxe diagnostiko jasota, eta ez genekin oso ondo zein, zeba Albak irtentze zuenean, Albak ere, hori ez, sufriu, jende pio bat eta zuri behi da, herrien adokinek, ez da olako erresa, ez, horri irtetziek horreka, eta jakinda bazkena irtengo zula, ez, eta danak bere behi dango ziela, eta pixket, guraso bezala ere, noaino umi esponi barazune dudi sartzea, ez, egile da, ez bali mazu esponitzen ere, ez dela ikusten, ez, orduan, etzan aukera ekion, zeba irakaslik apunta zen. Eta esan ziguen gaina. Nekane Josune orduntzuken laguntzaile, eta Mikel gimnasiakoen. Eta, nekane, apunta beitu, Mikelekin ja entrenatzen nahi da, eta ni jungo naizan, ni lagunduko jot, eta zuek ikustea. Eta beak irtengo, eta alaxe irtentzun Mikelekin, guretzako hori, egun oso garrantzitsua egun hori. Bai. Gero Aritzek artikulu bat idatzi zuen, horren harira, zeba, gero, hori ez, kaletik gindu zela, ja komentarioak entzuten garen jungo pasatzen ginenin, ja autismo hitze guratzetik ez, eta pixkat, gero Aritzeko kizun beharra, pixkat, semeari zor edo ez, eta itatzizun gutun hori, xixetzenea. Itxasoari begietan diztira, eskuetan kilimak denok batera, olatu gainean igeri.
jauzi bihurtu zen, ez nolabait, eta horrela sortu zen Marea Urdina, geroztik lan handia egin duzue. Zein izan da zuentzat egin duzuen ekintzarik bereziena, edo bide honetan guztian motxilan sartu duzuen ikasgairik importanteena? Azizu. Ez dakit, bati bat, geu igual hasi genuen Marea Urdina bakardaetik hasi genuen, ez? Sentitzen genulako era bakarri egun dela, eta oin bueno, gauza batzuetan hori bakarrik jarraitzen dugu gure borroka pertsonaletan, ez? Lukenen borroka pertsonaletan bakarrik jarraitzen duzu egoten, baino nik uste empatia asko garatu dela, eta ez gaude bakarrik. Osa, azkenean herria dago sensibilizauta, hezkuntza, nik uste egin batean ere lortu dugula sensibilizatzea, eta nik uste, eta igual batek pentsako, ez dakit, pixkat gure ingurua, eta nik lukeni beti izateiot, ezkerra jaiotzeatik, zeba gure ingurua hobeago egin duzu. Eta nik hola sentitzen dut. Bai, nik holako zozi sentitzen ze azkenin lukeni esker nire inguru ere behintzet, pixket, hondik ikuste jut atzea pauzuk askotan, baina behintzet pixket sensibilizau da, pixket empatixe zertan ezautu du jendik, eta hori, azirantzan zentzaixue, 2018 ingurun, ni bastante zumio nintzen. Eta zan zentzaixue, oine aige alatan, oine jendi sensibilizatzeko, jendi kontzientziatzeko, mensaje eman ber, da oin da, eman ingo du, esan ingo du, porque berda, kale hartetzezu, antzematezu berdala gizartin, orduan, jada, dierrein da, hotza altzau da, esan ze berdan da, hola lortze du. Borroka pertsonalak aipatu dituzu, baina Marea Urdina elkartean taldean aritzen zarete lanean, zer ekarri dizuezuei beste guraso batzuekin batzeak, beste familia batzuk ezagutzeak? Bueno, erakutsi digu errealidade ezberdinak hor daudela, erakutsi digu ere erakusten hor gaudela, asko gehala, 100% gehala, ez da lagutxi, aniztasun funtzionala dauken pertsonak, erakutsi digu elkarrekin lana egiten, eta besteak arbi esaten du, ez, bakarrik joan da bizkorzoa zela, baina urrun iristeko lagunak behar dituzula. Eta baita relatibizatzen ikasi dugu, ez, azkenen, hau daukeo, baina bizitzan tokatzen zaizunarekin ere aurrera egin behar dezu, eta zoriontsu izaten saiatu behar gea. Gaur da, autismoaren inguruan kontzientzia hartzeko eguna, eta Marea Urdinak larun baterako gitara usea osatu du egun guztikoa, ez da? Bai, larun batago izan egongo da Domusa Trail lasterketak antolatutako egun urdina, izango da Trail Urdina, umentzako antolatutakoa eta gokitutakoa, eta arratsaldean izango da Euskadiko Ligako igeriketa saioa. Lukenek parte hartuko aldu, trailean eta igeriketan, eta danera puntatu duzue. Danera, luke martxoso bada. Bera hartzen alda, bere inguruan sortu den guztionen jakitun alda? Bai, nik uste behataz hitzaiten deula garbi daukela, baino ez da konstiente ekarri duen on guztietaz. Ez da konstiente, baino bueno, bai. Bere ingurun ibiltzen gela hitzaiten bai, hori badaki. Gaur autismoaren mundu eguna da, halako egunetan hauza hoi biltzen dugu, ez? Zuen errealitatea, 100%aren errealitatea, eskertuko altzen nukete, gainontzeko 364 egunetan ere beste toki bat izatea. Bai, autismoa da 100%, 100% aniztasun funtzionala, 100% gaur ospatzen da hontan, esatea, baietz, faltan botatzen degula, oso ondo dagoela, gaur herriak urdintzea, mundua urdintzea, baino faltan botatzen da, bai. Etorkizunaz pentsatzea alduzu, batez ere amari begiratuko diot, nekane? Saiatzen ez asko ez pentsatzen. Zeba, egia da, ikusten detela, luken gerozta gehiago onditu leku gutxiako daukela lagun arte hontan, ez? Gizartean lan munduratzea, ikasketak, lagunak, orduan saiatzen ez pentsatzen, zeren, nahiko agobiatzen hau, bai. Ikusten detzen bala onda honiteko, ikusten gure zartzen, eta azkenean, bai, zaila da, etorkizuna zaila ikustet, bai. Eta zuk alba, pentsatzen duzu? Nik egiz izan bai, nire naiz asko azten pentsatzen, porque nire agobiatzen naiz, baina realidadea eta azten nahi da, eta pentsatzezu ikustea, kristun aurrea pauzu indeula, baina gero aiatzea zeuze da pentsatzezu, dana alperrik egin dugu,
oze pasatu da, baino, bai, bastante gogorra ikusten. Ba, nekane Salbide Alba Orbegozo eta Luke Orbegozo eskerrik asko, hirurogei gaur Euskadi Irratira hurbiltzeagatik. Zuei. Eskerrik asko zuri, Alba. Eskerrik asko Uste zuri. horretan indezun gauza bat. Luken orain helaua jatera, Luken? Latu jatera orain? Bai. Bai. Eskerrik asko zuei, Eskerrik asko familia, besokada bat.